Egunoan, Montorreko eskolako ikasle gara eta dokumental bat egingo. Honak dira gure eskolak. Hau lehenengo mailatik seigarren mailara da. Eta hau haur hezkuntza. Hau gure patioa da. 2 porteria ditu eta beste 2 kanasta. Hemen ikusten duzuena gure eskolako jantokia da. Hemen 40 lagun batzen gara jateko. Gela hau musika gela da. Hemen musika asko ikasten dugu. Hau haurtxaldegia da. 2 urtetik berako umeak daude eta hemen lo egiten dute. Hemen haur hezkuntza dugu. 3 urtetik 5 urterako umeak daude. Informatika gela da hau. Hemen ordenadoretan lanak egiten ditugu. Olentzero egunean, etxez etxe kantatzen joan gara, diruaren bila. Espejora txango bat egin genuen urtarrilaren 14tik 18ra. Txorien proiektua egiten gaude. Txoriei janaria ematen. Eta hau izan da dena. Kaixo, gu Montor eskolako 3. zikloko ikaslea gara, eta Gautegi Zartaga nolakoa den erakutsiko dizuegu. Gautegi Zartaga Bizkaian dago, Busturialdean. Hau gure herriaren ikurra da. Ikusten duzuen hori gure herriko udaletxea da. Gure herriko kulturetxea 2005 urtean inauguratu zuten. Gure herriko plaza txikitxoa da, baina gauza asko ditu inguruan. Naiz eta txikitxoa izan, gauza asko egin daitezke bertan eta oso polita da. Gure herriko gaztelua Eugenia de Montijok inauguratu zuen. 13. mendean eraiki zen gaztelua, karia eta marmolarekin. Hau da gure parkea. Oso divertigarria da. Jolastu dezagun. Eliza hau, eliza katolikoa da. Gure herriko eliza kanpai bat du. Bertan, tximistorratxo dago herri osoa babesten duena. Urdagai birzentarrek gure herrira turista asko kartzen ditu. Gu batzuetan eskolatik joaten gara proiektuak egitera. Paduraren alboan dago behaketa hobeto egiteko. Paduran txori asko egoten dira, janaria eta lasaitasuna dutelako. Gu bertako berateetatik ikusten ditugu txoriak, eta puntatu egiten ditugu. Hau gure herriko ur errota bat da. Bertan gauza asko azaltzen digute, zertarako balio duen eta nola funtzionatzen dira. San Miguel mendia gure eskolaren atzean dagoen mendi bat da. Bertan ermita bat dago, eta norbaitek kanpaia jotzen badu Arteaga guztitzik entzuten da kanpaia. San Antolin ermitan guk urteari hasiera eta amaiera ematen diogu. Bertan Arteako jaiak ere ospatzen ditugu. San Lorentzon guk Txitxiburduntze eta Arteako jaiak ospatzen ditugu. Santi Mamine Arteatik 4 kilometrora dago. Kaua honetan lehen gure arbasak bizi ziren, eta oraindik labar pintura daude. Orain itxita dago inork ez apurtzeko labar pintura horiek. Labar pintura hau Santi Mamineko ban aurkitu zen. Horma horretan labar pintura asko aurkitu zituzten. Bisonteak, mamutak, txakurrak, iztariak eta bar. Baso margotua Santi Mamineko batik hurbil dago, Oma izeneko auzo batean. Bertan, zuhaitz asko margotuta daude, eta kolore desberdinetakoak dira. Artelan hau oso polita da. Itsasadarra Gernika mundaka deitzen da. Itsasadarra itsasotik lurrean sartzen den darra da. Bertan txori asko daude. Laida hondartza mundakaren alboan dago. Laidara jende asko etortzen da eguna pasatzera. Hondartza oso polita da. Laidatik Isa Birla ikusten da.
irekitzea